Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Ixurezazu jauna, zure grazia gure bihotzetan. Gure koikeria garaitzeko gauza izan gaitezen, eta zerutik datozkigun inspirazioak jarraitzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Oseas profetaren liburutik. Horrela hitz egiten du jaunak, bihurtu zaitez Israel jaunarengana, zure jainkoagana, zure gaiztakeriagaitik erori zera eta. Prestatu egin hitz egokiak eta bihurtu jaunarengana. Esaiozue, kendu gaiztakeria guztia eta hartu honez guk egiten dizugun oparia. Ez gaitu Asiriak salbatuko. Ez dugu ustea gudaz zaldietan jarriko. Eta ez diegu gehiago gure jainko deituko gure eskuez egindakoei. Zugan aurkitzen du umezurtzak errukia. Nik osatuko dut haien desleialkeria eta bihotz zabalez maitatuko ditut. Urrundua dut eta harengandik haserrea. Israelentzat ama bat bezala izango naiz. Lilia bezala loratuko da, eta Libanoko zuhaitzak bezala zuztarrak botako ditu. Kimuak irtengo zaizkie, haren ederra olibondoaren bezalakoa izango da, eta haren usaia Libanokoa bezein gozoa. Haren itzalpean biziko dira berriz, garia bezala bizi berrituko dira, mahastiaren antzera loaratuko, eta haren ospea Libanoko ardoaren antzekoa. Efraimek esango du, ze ardura dute sasi jainkoek hemendik aurrera. Nik jaunak erantzuten diot, eta aretaz arduratzen naiz. Zipresen antzeko naiz ni, beti berde. Nigandik dario fruitua, jainkoak ulertu dezan, jakintsuak ulertu dezan hau guztia, burutsuak jaso dezala bere esan nahia. Bai, zuzenak dira jainkoaren bideak, eta zintzoak hoietan dabiltza. Pekatariak berriz erori egiten dira. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez gutaz jauna, agertu zure neurrigabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin.
Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, Aintza zuri jauna. Aldi hartan, lege maisu batek Jesusengana gerturatu eta galdetu zion, zein da agindu guztietan nagusiena. Jesusek erantzun, honakoa da nagusiena. Entzun Israel, jauna gure jainkoa, jaun bakarra da. Maita ezazu jauna, zure jainkoa bihotzez, gogo osoz, adimen guztiz eta indar guztiz. Bigarrena berriz, hau da, maitatu lagun urkoa zure burua bezala. Ez da hauek baino agindu handiagorik, lege maisuak esan zion, edarki maisu, egia diozu, jainkoa bakarra dela, eta ez dela beste jainkorik esatean, eta ura bihotzez, adimen guztiz eta indar guztiz maitatzea, eta lagun urkoa nork bere burua bezala maitatzea, erre opari eta sakrifizio guztiak baino hobea dela esatea. Eta Jesusek zur erantzun zuela ikusirik esan zion, ez zaude urruti jainkoaren arrainutik. Eta handik aurrera, etzen inor ezer galdetzera ausartzen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gauza evidentea da. Ez dago besterik, nik uste dut Jesusek hori baino garbiago adierazi zuenik, agindu guztietan lehenengoa, nagusiena, printzipalena maitasuna dela. Jangoikoa eta lagunurkoa maitatzea. Hoxe da Jesusek behin eta berriz. Hitzez, egitez, parabolatan, zuzenean, modu guztietara adierazi nahi izan ziguna. Beraz, nik esango nuke mundu guztiko kristauok garbien eduki behar dugun errealidadea hoxe dela. Zein da, jangoikoak utzi digun agindurik printzipalena, elkar maita dezagula. Eta gainera, esan zigun Jesusek, berak maite izan ginduen bezala. Kristau maitasuna, ez da hainen erresa, ez da bakarra, eta Jesusek ala erakutsi zigun, ez da bakarrik gu maite gaituztenak maitatzea, edo guri ongi egiten digutenei ongi erantzutea, edo agurtzen gaituztenak agurtzea, ez da hori bakarrik, hori jakina egin beharra daukagu, besterik ez genuen falta, maite gaituztenak gorrotatzea, eta ongi egiten digutenei gaizki egitea, eta ze pertsona klase izango gineke. Baina Jesusek garbi esaten digu, hori edo zeinek egin dezake, ez da kristau izan behar, berak are gehiago eskatzen digu. Baita ere eskatzen digu, maita ditzagula gu maite ez gaituztenak. Saia gaitezela ongi egiten, guri ongi egiten ez digutenei. Eta horiek denak erakusten dizkigu Jesusek, eta erakusten bere ejempluakin. Jesusek ez zuen bakarra hitzez erakusten, baizik eta batez ere egitez. Eta esan genezake horren eredurik handiena Jesus gurutzean zegoela arkitu dezakegula. Bera gorrotoz hiltzen ari zirenei, bera halako modu txarrean eta halako modu itxusian torturatu zutenei, berak maitasunez barkazioa eskaini zien. Eta hor arkitu dezakegu kristau maitasunaren esan genezake gailurra. Hoi baino gehiagorik ez dago Jesusek erakutsi digu. Guk saiatu beharra daukagu hortara iristen. Nik esango nuke gure indarren gainetik dagoela eta jangoikoaren laguntza behar dugula horretarako. Honek ez du esan nahi, parentesi artean diot, bakoitzak bere eskubideai eutsi behar ez dionik, edota justoa dena defendatu behar ez degunik. Honek esan nahi du ez degula gorrotatu behar, ez degula besteen kaltea bilatu behar, baizik eta beti mesedea, beti maitatzea, beti laguntzea, baina jakina Jesusek ez digu esan nahi justizia defendatu behar ez denik. Honekin esan nahi digu kristauaren bihotzak inolakin bat ditula denak
maitatzeko. Baita gu maite ez gaituztenak, baita gu gorrotatzen gaituztenak. Hori da, Jesusek esaten diguna. Eta bere hitzez, bere adibidez, eta bere egitez erakusten diguna. Santu askok, batez ere martiri askok, edarki ulertu izan dute hau. Eta aurreneko martiriak, San Estebanek, gauza berbera egin zuen. Bera harrikatzen ari zirenei barkazioa eskaini zien. Eta hainbeste eta hainbeste martiri izan du dira, hiltzen zituzten bitartean, Jaungoikoari haientzako barkazioa, errukia eskatzen ziotenak, Jesusen ejemplua segituz. Eskatzen diogu bada Jaungoikoari halako maitasun bat eman dezaigula, eduki dezagula, guk bakarrik ezin dugu, gu ahulak gera eta ez gera hortara aiatzen, baina eskatu behar diogu halako bihotz handi bat Jesusena bezalakoa. Eta orain gure eskariak egingo ditugu, eskatuko dugu, egun hauetan bezala bereziki gaixorik dauden guztien alde, bai koronavirusarekin edo baita beste edozein gaitzekin Jaungoikoak indarra, osasuna eman dezaiela. Pandemia egoera hau ere lehenbailen gainditu dadin, osasun munduko langile guztien alde ere eskatzen dugu, Jaungoikoak animoak, indarrak eman dezaizkiela. Gaur baita ere, oso bereziki eskatuko dugu, gaurkoan Jesus Mari Sotilen urtebetetzea da, hainbeste urtetan elkarrekin lanean arituga herritan, ni seminarista nintzanetik, eta bere alde oso bereziki eskatzen diogu Jaungoikoari baita ere. Eta Jaungoikoarengan baita ere, denok bihotzean ditugun eskari guzti horiek jarriko ditugu. Eskar ezaiogun Jaunari, entzun arren Jauna. Ez egon pekatuan, ez egon luzaro, damu izan ez dezazun, alperrikan gero, ez egon pekatuan, ez egon luzaro, damu izan ez dezazun, alperrikan gero. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Begira Jauna, ontasunez, aurkezten dizkizugun doaiak, zure begietan atsegin izan daitezela, eta guri salbazioa eman dezaigutela Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, nor nahi eta beti zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz, santu, Jaungoiko al guztidun beti ereko horri. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da, zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera, biali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinak handi jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko Jauna, zero lurrak beterik dauzka, zure dizdirak osana, zeru goienean.
bede inkatua, jaunaren izenean datorrena. Osanna, zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospet aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guztu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoatan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Olako keinu txiki bat eginez.
Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jaunani ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure espirituak gure barnean eragin izan bezala, egunen baten gaur eukaristiaren bidez lortzen diguna, zeruan izan dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituarekin berenka zaitzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak, Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera.